Gaurko datuak baloratzeko Donostiako Elizbarrutiko liturgia arduraduna gonbidatu dugu. Biba Unai Manterola. Kaixo, Unai. Opa, Unai, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eixo. Unai, datuak aipatu ditugu. Zuk ere entzun dituzu. Zein da gaur jaso ditugun datuei buruz egiten duzun gogoeta? Bueno, erlijio askatasuna duen lurralde batean bizi gehala, eta bakoitzak erabakitzen dula zertan sinetsi eta zertan ez. Eta gurea ez dela nolabait edonola jendea erakartzea, baizik proposamen bat egitea, eta bakoitzak heltzen dio proposamen horri, askatasunez. Datuek baita ere Unai esaten dute, gero eta gehiago direla inongo erlijiotan sinesten ez dutenak. Zer dago zure ustez horren oinarrian? Bueno, makina bat gauza. Behar bada guk ere gure proposamena egiten ez degulako asmatzen agian, edo jendeak asko begiratzen diola bere buruari, eta ahaztu egiten dela bizitzak behar duela beste trascendentzi bat, edo beste euskarri bat. Hasi zara, dagoeneko pixka bat aipatzen, baina urtetik urtera fededun kristoben kopurua jeiste horrek kezkatzen du Eliza Katolikoa? Bueno, Eliza Katolikoak nahi luke mundu guztiak jakitea jainkoak maite duela, jainkoaren maitasuna baino gauza ederragorik ez dagoela, eta horrek gure bizitza eusten duela. Bada, Bulegoren kantu bat, zure begiek nire bizitzan kaz gora jartzen dute. Nik hori jainkoari izaten diot goizero. Nik ala sentitzen dudalako. Baina, bueno, sentitzen ez duenak, nahi nuke jende gehiagok hori sentitzea. Eta proposamen hori onartzea. Eta zure Donostiko bulegoan, zure Donostiko Elizbarrutian, somatu duzue jetxiera horren izpirik, arrastorik, lehen herri txikitik ere etorritakoa zara, zu behar bada alderaketa batzuk egin ditzakezu? Bueno, hirian praktika handiagoa da herrietan baino. Bueno, soziologia desberdina dalako, baina, bueno, guk jarraitu behar dugu proposamenak egiten. Inorri ezer inposatu gabe, zoritxarrez gizaldietan hori egin izan da. Proposamena egin, eskaini eta guk bizi. Eta jendeak sinez dezala ez inposatzen diogulako, baizik eta ikusten duelako zoriontsu egiten gaituela gu sinesteak. Datuek diote Unai, islamak aldiz ez da, gorakada txiki bat duela eta gerozta jarraitzaile gehiago dituela gure artean. Zer egongo da horren atzean? Bueno, alde batetik immigrazioa. Eta beste alde batetik, islamdarrek gu baino ume gehiago ukitzen dutela. Bueno, ni baino gehiago, zalantzarik gabe. Baina hemengo edozeinek baino gehiago ere bai. Familia numerosoak dira, edo ugariak dira, eta orduan, gauza natural bada. Eta zuek Unai zer harreman daukazue gainontzeko erlijioetako fededunekin, eragileekin? Bueno, baditugu guk gure foroak eta gure harremanak. Nik Orion 18 urte bizi izan ondoren, azkenengo egunean, azkenengo maleta kotxean sartu nuenean, mezkitara joan eta eguardiko otoitzean egon nintzen islamdarrekin. Harreman naturala eta ona degulako. Eta nik uste dut, hori oso positiboa dela. Eta zer litzateke zure ustez hemendik aurrera Elizak egin beharko lukeena? Elizak egin behar duna, edo egin behar deguna eliztarrok da, gure fedea ondo bizi. Eta jendeak ikus dezala, gu zoriontsu gehala, sinetsiz. Kontua ez da inori belarritik heldu eta federa ekartzea, baizik eta proposatzea, baina biziz. Aita Santuak beti esaten du, proselitismoa edo propaganda ez dala fedea komunikatzeko bidea, baizik eta bizitzea dala, kontagiatzea dala, sinestea horrela transmititzen dela. Gizarteak Elizari hurbiltasuna eskatzen dio Unai, zu hurbil sentitu harren uste duzu Eliza ere hurbil dagoela? Bueno, jendeak erakundea urruti sentituko du, nik ere sentitu dezakedan bezala. Baina herri txikitan edo herrietan edo hirietan bakoitzak bere apaiza ezagutzen du, edo ama hil zaio, edo umea bataiatu du, edo aitona gaixo dagoelako apaizari deitu dio, horrek gertutasuna ematen digu. Erakundea noski, Erroma tokitan ziok.
Galdera bat daukat, entzun dute, kasu bat baino gehiagotan ez da, amonak bai agian, sinisten zuen edo sinisten du, baina nik ez, badirudi hor, belaunaldi transmisioan eten bat egon dela kasu askotan? Behar bada, Frantzian urtean 2000-tik gora heldu bataiatzen da. Gipuzkoan duela 10 urte heldurik ez genuen bataiatzen eta urten 14 bataiatu dira Larunbat Santuan. Bueno, badago hor beste giro bat ere. Eta Frantzia gure aurretik sekularizatu zen, gu baina asko zelenago. Eta orain badatoz bueltan belaunaldi batzuk. Bueno, itxaropena ez da sekula galdu behar. Hor beste batek ere esan du, Elizara joaten zara eta tarteka, ez da? Badira urtean behin joaten direnak, badira tarteka joaten direnak, egunero joaten direnak, joaten ez direnak, denetari dago. Bukatea irekita ukitzen dugu beti. Eta gonbidatu zaudete, nahi dezurien etorri. Zu etorri zara, gure Elizara. Hoi ba, ni gehiago etortzen ez zuenea, zuek nerea baino. Egia da. Unai Manterola, Donostiako Elizbarrutiko liturgia arduraduna, eskerrik asko digitala beretan. Mila esker. Eskerrik asko. Eta ikusiko dugu berriz ere. Eta bi bat zuek. Mila esker, bi bat zuek. Eskerrik asko, Unai.